azken año se va. Mentxera bai prez, bueno, erranen dugu, principala, protagonista biloko azten nagozea, Mari Jaia dela, dudarik gabe, baina, bueno, itzi arrurtasun ez da urrun ibiliko, jaietako zinegotzia izanik, honek ere lan franko badu, hortaz ezer baino lehen eskerrik asko, itziar gaur gurekin izategatik, estimatzen dizugu, gure zure zalaparta horren guztiaren tartean, da, eta berentzako tarte bat egin izana, gabon eta ongit horri. Gabon eta eskerrik asko zuei be. Bueno, atzo hasi ziren ja, bingoan Bilboko jaiak, zalaparta frankoren ondoren, dagonekoz hasi dire ofizialki, atzo, ba, arregantzokean eman zitzaion hasiera, ez zuizan zein arduraduna aurten, eta bueno, gora bera, ongi hasi dire bestak eta besta ederrarekin hasi ziren. Bai, eta nik uste dut hori ederra hasi direla, lan asko egin dugu, baina nik bakarrik ez, claro, Bilboko konpartzak eta guztiok lan ederra egin dugu, egiteko hori aste nagusiko hasiera, bueno, pues polita eta ederra eta bilbotarro guztientzat, hori, pues ospatzeko eta ilusioz beteta hori egoteko egun hauetan. Jaietako zinegotzia zarazu eta gainera jai batzordeko buruare bazara, modu horretan eman zenen hasiera zukatzokoari, eta behin Bilboko bestak hasita, guain ja, bueno, non nahi eta hogeita lau orduz bada hemen zer egin, zer ikusi, Itziar Urtasunek, zer aholkatuko liguke, bertakoak ezkaren hoi, zer ezin dugu utz egin, zer da aste honetan derrigorrez ikusi eta bizitu behar duguna. Bueno, ekitaldi asko dauz, baina importante, bueno, be asko dire, baina goizean alde zaharrean, ez dakizen bat gauza dauden, adibidez astronomizuk txapelketa, iaia egunero, bi erdeko gainera umentzako tailerrak, haiek ikasteko, bueno, nola egiten den, ez dakit, plater, ba. Eta tortilla bihar adibidez, eta, bueno, tokatzen den. Beste egunean dau, baina bihar da hori. Zosea, barkatu ditut, jasik ikusten ari gara lako. Itziarrek. Ba, pregoia irakurri eta gero, Jon Artolerekin bat egin zuen, bere jantziak endu zuenean ere, eta benetan azkenien hasiera zoragarria izan zen. Gaur ez dira konkurtzetako, baina, bueno, atzo oso onak izan ziren, bueno, hori uste donik, eta ez dakit, hainbeste gauza dauz, eta denak doainik. Zer gonbidea peluzatuko genieke Bilbotik kanpoko hoiei, etor daitezen urrengo egunetan ona Bilbora, Itziar Urtasunek jaieteko zinegotziak zer aholkatuko lieke beraiei? Bueno, nik, edo niri gustatzen jat, adibidez Martitzean, Arratzaldean, bueno, egunero Arratzaldean dekogu plaza berrian, bueno, gure dantza bai, baina Martitzeanean egin dugu deialdi bat, jendea euskal jantzia joateko, eta hor gero Larrain dantza egiteko, eta nik uste dut... Dantza ona hori. Dantza ona, eta nik uste dut egun hori polita izango dela, bueno, Arratzaldea. Ekitaldi hau nintzen, epatu dituzu da honeko ze batzuk, karagarria da, Bilbon, ze garrantzia ematen dioten gastronomia lehiaketei. Areatzen egunero goizien bada zerbait. Tortilla patata txapelketa ezpada, zezen buztan txapelketa, ajoarrieroa, bueno, hemen zuentzako jatiaren kontua garrantzitsua da. Bai, garrantzitsua da. Eta gainera, kanpoan etortzen direnentzat, oso, osea, arraroa iruditzen jatzko, osea, jake, hori ikustea kalean, nola egiten ditugu gure platerrak, hori, makaioa pilpilean, edo, bueno, rabo, marmitako, eta entzeko gauzak ez da, eta hor du, bueno, nik uste dut hori dela gure kultura eta irakargarria da. Bertze urte batzutan egon gara gu bertan eta sekulako jendetza biltzen da, arrakasta ikaragarria du. Bai, gero eta jende gehiago orkesten da, eta nik uste dut, gainera hori, kuadrilla dire, eta, bueno, bebai konpartzak, baina beste kuadrillak, eta, bueno, hori, arenala ikustea horrela beteta, bueno, gustokoa da, niretzat bai, da polita. Mila esker gurekin zateagatik, Itziar, estimatzen dizugu alako aholkuak ematea, zuek erne etxean apuntatu juzu ez, bera aholku guztiak zer egin, non egin. Bai, gu hemen txizaren garen ez egun hemen gertatzen den guztia kontatzeko prest, Itziar, guarduratuko gara, zuen programa kompletu hori guztia, Euskal Telebistaren bidez, etxeetara eramaten. Mila esker gurekin zateagatik. Eskerrik asko.